Grabatzen ari garen unean hurrengo eguneko 11 izateko 25 minutu falta diren honetan, atzo Tolosako Beotibarren Artolak eta Imazek Laso eta Arangurenen aurka jokatu zuten Binakako txapelketa nagusiko bigarren jardunaldiko laugarren norgehiagokaren analisia egingo dugu. Tolosako Beotibarren jokatu zuten eta garaipena Artola eta Imazentzat izan zen 22 eta 11ko emaitzarekin. Aurrekariei begiratuta gogoratuko dugu bi bikoteak galtzetik zetozela, batetik Artolak eta Imazek galdu egin zuten Baratzeko Segura pilotalekuan Peña eta Albisuren aurka 22 eta 19ko emaitzarekin, aldiz Lasok eta Arangurenek, Lasok gogoratuko dugu ez zuela jokatu, norgehiagoka ura, Aizarna Zabalen Jaka eta Mari Ezkurrenaren aurka, bertan Larrazabal izan zela eta Larrazabalek eta Arangurenek 22 eta 7 galdu zuten. Honen bestez, gaurko puntua funtsezkoa zen bi bikotentzat, izan ere, biek ala biek irabazi beharra zeukaten jada puntuak batzen joan eta konfiantza hartzen joateko. Hala ere, oso testu inguru ezberdina zen gaurkoa batzuentzat eta besteentzat. Artola eta Imazentzat batetik iaia derrigorrez irabazi beharreko norgehiagoka zen. Laso eta Arangurenentzat ordea presio gutxiagokoa, zergatik Unai Laso atzo berragertu zelako berriz ere kantxetan 6 hilabeteren ostean. Arazoak izan ditu, arazo handiekin ibili da, baina pozgarriena zalantzari gabe berriz ere kantxan dagoela. Eta hasiera horretan behintzat, jada partidaren analisiarekin sartuta, hasiera horretan behintzat nahiko ongi ikusi genuen, noski, lehiatzeko gutxieneko erritmo batekin behintzat iritsiko zela bagenekien, bestela etzen kantxaratuko, berak ere esan zuen ongi egon arte eta lehiatzeko moduan egon arte etzela kantxetara itzuliko, eta beraz itzuli zenerako eta denborak aurreratu zituenerako ere ongi egongo zela edo lehiatzeko puntu horretan behintzat egongo zela bagenekien, baina nahiko ondo ikusi genuen eta iruna arte oso ongi joan ziren gauzak eurentzat, egia da Imaz batetik nahiko galtzaile hasi zela, baina hortikan aurrera da norgehiagoka espero zen afera hartu zuen eta Artola eta Imaz 17 eta 3 arte joan egin ziren 14 eta 8ko partziala egin ostean. Aitor Arangureni kosta egin zitzaion, hasieran ongi gozatu zuen pilota, ongi atzeratu bizi, baina gero pixkanaka Imaz ere bere onera etorri eta partidan erabat sartu zenean askoz ere gehiago izan zen atzeko kuadroetan. Arangurenek asko sufritu zuen, Lasok apenas izan zuen aukerarik aurrean, eta Iñaki Artola ere oso egoki egon zen, beraz oso maldangora ipini zitzaien norgehiagoka. Normala zen Imazek atzeko kuadro horietan dominatzea, Aranguren baino gehiago delako teoria mailan noski, eta hortxe egon zen gakoa, joan egin ziren Artola eta Imaz, eta noski Lasok eta Arangurenek ez zuten norgehiagokari bueltarik emateko aukera izan. Gero ordea, pixkanaka da presiorik gabe eta Artola eta Imaz ere nahi gabe edo erlaxatuago ikusi genituen, eta hor Imazek pilota batzu badu zituen, Artolak ere bakarren bat txapara, eta hor tanto batzuk eta bintzat markagailua itxuratzeko moduan izan ziren Laso eta Aranguren, eta gainera Unai Lasok nik uste berari pertsonalki hasieratik konfidantza emango dioten zertzelada politak ere utzi zituela, hor txokoan bizi utzi zuen bat, ezker gantxoz ere egin zuen tantoren bat, orokorrean pilota ongi luzatu zuen, baina min egiteko aina ez, eta hortxe egon zen erritmoa hartzeko behar horren gakoa. Azkenerako beraz 22 eta 11, Artolak eta Imazek behartzuten puntu hori eskuratu dute, orain beste modu batera ikusiko dituzten oski hurrengo jardunaldiak, eta aldiz Laso eta Aranguren, oraindik ere denborarekin dira erreakzionatzeko, pilota borobila da eta ez usteko gerta daitezke, oso zaila dute, izan ere Unai Lasori denbora dezente egokituko zaio egokitzea, pilotalekura egokitzea lehiaren erritmora,
baina pilotari oso lehiakorra da, beti lanerako prest dagoena, eta asko pozten gara bere itzuleraz, eta ikusiko du ea hurrengo asteetan zenolako garapena eramaten duen. Hauxe beraz, esan beharreko guztia, hurrengoan gehiago izango duzue, gogoratu. Artolak eta Imazek 22, Lasok eta Arangurenek 11. Hurrengo arte.